eman zituen Durangoko azokak argizaiola saria, hain zuzen bere gure euskal eta euskarazko mundu hau ehunka inurrik egindako lanaren emaitza da. Inurri horiek omendu ditu Durangoko azokak, kultur elkartetan orduak eta orduak sartu dituztenak, gau eskolak eta antzerako lanak urtetan mantendu dituztenak, liburuxka, egunkariak, aldizkariak eta antzerako argitalpenak plazaratu dituztenak, ekintzak ezagutzera emateko hormata milioika kartel jarri dituztenak, horiek guztiak dira inurriak, eta horiei ere euren argizaiola jasotzeko ordua iritsi zaie, eta jaso dute gainera. Atzo omendu zituen esan bezala Durangok inurriak, euskararen alde, isilean urteetan eta urteetan lan egin duten pertsonak. Pertsona horien guztien izenean, honako pertsonek jaso dute saria, Kepa Mendia Landa Arabarrak, Justo Alberdi Artetxe Bizkaitarrak, Jaime Albillos Arnaiz Donostiarrak, Pantxika Erramuzpe Iparraldekoak, Carmen Belaza Nafarrak eta Jose Ramon Zengotita Bengoak Euskal Diasporaren izenean. Hortxe ba, atzo hartutako irudiak, arratsaldeko 8:00 aurrera egindako ekitaldi horretan. Jose Ramon Zengotita Bengoa. Energia galdu duzu etxaloetan, ala? Venga. Eta azkenik datorrela Jaime Albillos, txalo bero bat. Hemen zara. Hortxe ba, argizaiola saria eman zuteneko irudiak atzo gauean. Orain, Guda Dantza, Bizkaiko 6 lagunek osatzen duten taldea kontzertu hastear dago, ahotsenean zuzeneko enkarpan. Labarraren ertzean da euren azken diskoa, larraitzekin ezagutu ditugu eurak, baina orain musika egiten ari direnez, goazen ahotseneara. Jamás podrán volver aquellos tiempos de la felicidad. Jamás podrás olvidar todo aquello que dejamos atrás. Jamás podrán volver aquellos tiempos de la felicidad. Jamás podrás olvidar todo aquello que dejamos atrás. Tras el derribo tan solo quedarán los restos de una vida que desvanecerá. Caerá el telón, será el fin de la función y el silencio dará paso a otra canción. Venga, guante norte, nea, aurrera, tus ahí te metes. Que vivimos ya no están, solíamos ir en aquellas avenidas que hoy solo son callejones sin salida. Jamás podrán volver aquellos tiempos de la felicidad. Jamás podrás olvidar todo aquello que dejamos atrás. Jamás podrán volver aquellos tiempos de la felicidad. Jamás podrás olvidar todo aquello.
Eta bi gonbidatu, bi lagun, bi emakume ditut hemen nerekin plato honetan, hain zuzen be Laizter landako gune honetako areto nagusian gogoetaren plazan izango dira biak, solasaldi bat egiten, eurak biak bakarrik ez, lagunduta izango direlako, aurkeztuko ditut. Eider Olazar, kazetaria, Irantzulekue artista, eta eurekin izango da gogoetaren plaza horretan Mikel Soto editorea. Hain zuzen ere, historia bat nola plazaratu, izenburu horrekin egingo dute 12:00 esandako moduan landakoko areto nagusian, gogoetaren plazan, solasaldi hori. Eskerrik asko gurekin egoteagatik, urduriteasunak ere hor, ez da, Laizter hasiko delako zuen solasaldia, zer modu segun hone? Hementxe, elkar ezagutzen ere, esan behar dugu, ze akaso ez genuela lehenagotik elkar ezagutzen, eta horrek ere egiten du, ez? Mahai batean eseri aurretik, elkar trukatu ideia batzuk, eta asmo hori da hau bukatu, eta 3 elkartzea, Mikel Irantzu eta 3, eta elkarrezketa hasi aurretik, ideia horiek partekatzen, ez eta harremanetan egon garen egun hauetan, baina, gustora, gogoz, bi pertsona, nik uste du, bi pertsona oso interesgarri direla, bakoitza bere arloan, Mikel Soto editore bezala, Txalaparta argitaletxean, euskarazko liburuen ardura duena, Txalaparta barruan, eta Irantzulekue, artista plastikoa, gazteiztarra, eta ekimen mordo bat, eta ekintza mordo bat egin dituen azken denbora honetan, eta nik uste biak izango dutela zer esana, eta gogoeta interesgarriak izango dituztela gainera. Historia bat nola plazaratu, esan dugu. Nola plazaratu, Nola entulatuko da pixkat mintzaldi hori, esan duzu pixkat disiplina desberdinetetik datorren jendea, baina, seguru asko esperientzia askotan komunean gauza asko izango dituztenak, ezta? Niri oso gai polita iruditzen zait, nire lanean azkenian historioa kontatzen ditugu, teknika ezberdinekin, eta, saiatuko naz elkarrizketa honekin, hori azaltzen, nola egiten dudan lan, eta Mikelekin aber loturak aurkitzen ditugun, ez? Eta, barkatu Eider. Nik uste, amankomunean ez eta oso disiplina diferentetakoak izan, amankomunean badituztela gauzak, ez? Eta badirela oso, nik esango nuke bi pertsona ausart, bakoitza bere eremuan, lantzen dituzten gaiengatik, gai soziala, gai politikoak, eta nolabait ere bilatzen dutela jarrera bat, jendartean, eta badutela jarrera, edo helburu eraldatzaile bat, hori, niri iruditzen zait, beraiek hobekiago azalduko dute, baina alde horretatik iruditzen zait oso interesgarria dela, biak amankomunean duten arlo hori, eta saiatuko gara hortik ere tira egiten, ia kulturari dagokionean artea izan ote dateken eraldatzailea, eraldatu ote dezaken jendartea, horretatik tira egingo dugu. Gero baita ere hizkuntzari dagokionean eta herrialdeari dagokionean bata iruindarra, bestea gasteiztarra, Irantzu zure kasuan, B ereduan ikasitakoa eta euskara berreskuratzen ere ari zarena, eta zentzu horretan ikuste dut interesgarria izango dela aztertzea ere nola kokatzen diran euskal kulturaren plaza honetan, ez? Gaur epizentroa Durango da, akaso bi lagun hauek gehiago periferian kokatzen dira alde horretatik, orduan nola ikusten duten, ze ekarpen egin dezaketen. Artea eraldatzailea da, edo izan daiteke, Eiderrek esan dau. Zure kasuan bizkat saiatzen zara hortik lan egiten. Bai, uste dut hori artea begiak irekitzeko tresna bat izan behar dela, eta hori saiatzen da, azkenian jendartearen parte hartzearekin, eta artelan komunitateko artelanak garatzen, ez? Eta artelan bat edo lan bat egiten ari zarenean, nondik hasten da buru bat lanketa horretan? Lehenengo gaian pentsatu, eta gero nola hori irudikatu, ez? Materialak bilatu, eta gero kalean nun egin, zen pertsonekin egingo dugu lan, eta den antolatu, ez? Norbere lana izaten da, nola baitere autoekoizlea lan handia dago hor. Bai, atzetik, eta azkenian kalean interbentzioak egiten dituzunean, laguntza asko behar duzu, ez? Zuk bakarrik ezin duzu egin,
hori handixak direlako, hori ikusgarritasuna lantzeko, eta hori, bai, jendearen Elkarlana beraz. Bai, elkarlana. Adibidez, burura datorkit, Gasteizen egin zenuenean 6.000 zapata instalazioa, ez gora Gasteiz ekimenarekin batera, eta bueno, elkarbizitza nolabait sustatuz, eta pentsa 6.000 zapata kalean jartzea, laguntza eskatzen duen lan bat bada instalazio bat, eta bueno, sortzen duena jarrera bat, ez, herritarrengan, eta... Bai, hori, iritzi Gogoetaren- bat eman, ez, azkenean. Barkatu. Iritzi bat ematea, eta hori, gaiak mahai gaineratzea, ez? Gogoetaren plazan ez dakit zuen lehenengo esperientzia duzuen. Bai. Bueno, eta Niretzako, bai. nola zatozte? Ikusiko dugu Gogoz. aretora sartzean, ia, ze vibrazio ematen dizkigun, bai. Beste gero gelditzeko asmorik ere baduzue? Beste saio batzuetan, izan ere gaur nahiko betia dator, ezta? Gogoetaren plaza hori. Bai, eta saio interesgarri asko, nik uste du bereziki Gogoeta plazak ekarpen oso interesgarri egiten diola azokari, ez? Eta, bueno, 3. urtea da, eta eskertzekoa da, zerbait daude Gogoeta gai interesgarri mordo bat, plaza honetara kartzeko mukoa dienak, eta igual orain arte pasilloetan, tabernaren bestaldean, ez? Asko akaso hitz egiten ziren, eta hori, ardigunera ekartzea, eta bueno, Euskal Herriaren luze zabaleko jendearekin eta herritarrekin nik uste oso interesgarria dela, bai. Une honetan, Atrabentzia Espada zertan, ze proiektu duzu eskuartean, zuk zeuk artista bezala? Bueno, oraintxe bertan, joan etorrian, 10.000 joan etorrian proiektuan nago lanean, eta, 6.000 zapaten kontua bezalakoa izango da. Herritarren iritziak jaso nahi ditugu, gero instalazio artistiko bat egiteko, eta hori, oraintxe bertan horretan nago lanean, gero, nire lokala prestatzen, eta, beste gauzak, baina batez ere horretan. Oso ondo, mila esker bikote, esan dozue pixkat badukazuelo gogoa eixeri eta lasai berba egiteko 12 iritsi aurretik, baina, hemendi gonbidapena ez da, nola Gogoetaren plazan esan dugu areto nagusia landako gune honetan, laizter izango direla, Eider, Irantzu eta Mikel. Eskerrik asko esan bezala hemen egoteagatik. Eta zorte hon. Eta guk orain badaukagu konexio bat gertu, hain zuzen ere Kalakan taldekoekin da Larraitz Zeberio lankidea. Kalakanek aurten 2016an behaldeak eta Kalakan and Friends DVD-ak kaleratu ditu, eta esan dagoa eurekin da Larraitz Zeberio. Kalakanen estanean gare eta hemen daude San Michel eta Xan, zer moduz doa gauza aurten? Agasongi, jendea ira ibiltzen, atzo baino jende gehiago ikusten ditut goizuntan, eta nola pasatzen den, ongi hasia baita, eta ondo bukatzen duen. Zezuek hemen egon zarete atzo eta hemen egongo zarete urrengo egunetan izenpetzeko zuen lana? Bai, hemen egon gira, egun osoa, biak atxaldi guztia eta aste hartare bai, eta gure berrikuntzekin eta diskoak izenpetzeko nahi duten entzat bai. Berrikuntzen artean, kide berria daukazuela orain? Bai, aurten etorri gira 3 berrikuntzekin, bi proiektu, 2 kolaborazio eta taldekide berri bat. Tirrik utzi du taldea eta ongi etorria ematen dugu Pierreri, eta 2 proiektu horiek ere duden urtean osatuko ditugu. Kutsiko ditugu, zeintzuk die proiektuak? Hemen daukazu duo Linkontro, Itziar eta Frantzeskarekin, arpa eta oboe. Eta orduan ematen digu kolore finago bat eman dezagun, pixkat joaten gira barroko mundura, eta egia esateko euskal kantarekin oso ondo moldatzen dena, eta oso interesgarria aldi berean. Eta gero, bigarren proiektua Luis Peixotorekin, portugues musikari kristona, jotzen du mandolina, buzukia, kabakino, zanfona, eta kristoin tipoa, eta ganden urtean berarekin topatu ginen Portugalen, Eborran, elgarrekin jo genuen, erdi improvisatuta hori, eta geroztik harremanan geratu gira, eta izan da ezagutze oso polita. Mankorra? Bai. Ze fasetan daude proiektu horiek, Xan?
Bi disko horiekin, disko horiek oraintxe labetik atera dira korrika batean, zenta noski Jami Selekzio bezala taldearen aldaketak eta eskatzen dugu lan gehiago oraindikan, errepikatu behar baitugu entsaioak behar baitira kide berriarekin eta bar. Beraz, oraingoz, erreperturo txiki batzuak ditugu bai Luisekin, bai Inkontro bikotearekin ere bai. Egia da, biekin jo izan dugula, beren kontzertu oso bat eman ginuen ere bai Inkontro taldearekin Sarako Kobazuletan udara hontan. Eta jendeak ajera eta kritika oso onak eman dizkigu, gu biziki kontenta egon ginen horrekin eta neskak ere bai oso pozik gelitu ziren. Beraz, motivazio askorekin horiek bi proiektu horiek bultzatzeko heldu den urtean. Orain aprobetxatu du hemen egoiteaz eta opor pixka bat hartuko ditugu ere bai hilabete bat deskantzatzeko, zenta urtea nahiko luzea izan da. Eta hortan, urtahiletik aurrera Donostian lehenik emango du emanaldi bat, eta bai gure kontzertua, bai bi proiektu horiekin segituko dugu aurrera. Hurrengo orduan Donostian eta diskoak hemen azokan, zezuen diskoak eskuratzeko azokara etorri beharra dago edo? Azokara edo gure kontzertura. Eta heldu den urtahiraren 22an, hemen dugu emankizun hori, Eki duena izena, eta iparraldeko artista kantari batzukin, izanen da dantza bai eta sorpresa batzuk. Orduan urtahilaren 22an Vitoria Eugenia, eta ilusio handi batekin. Oso ondo, urtarrilen 22an Vitoria Eugenian entzun duzu eta bitartean hemen azokan, asteartera arte. Hoixe. Oso ondo segin mutilak, eskerrik asko. Zuei. Hurrengora arte. Bidean ikasia da Arantxa Urreta Bizkaia idazle donostiarraren azken liburua, hain zuzen 1993an Hondarribiko emakume talde batek alardean parte hartzea eskatu zuenetik, gaur arte gertatutakoak ditu oinarri liburu horrek. Aitziber Aranburuzabala lankidea izan da Arantxa Urreta Bizkaiarekin. Noiz argitzen du egunak, eguzkia endaia atzetik azaltzen denean gorri eta borobil, edo hark bidalitako lehen argiak iluntasuna urratzen duenean. Bidean ikasia da 3 hildo ditun liburu bat, eta bertan bai fikzioaren bidez, bai kronikaren bidez, eta bai hausnarketaren bidez, kontatzen da zer ikasi dudanik 29 urtetan Hondarribiko alarde parekidearen inguruko gatazkan. Zer ikasi dudanik gatazkei buruz, gatazka zehatz horretan, hori da kontatzen dudana. Honen bukaerak noiz du hasiera. Iraingile nagusia zure ondotik pasa eta iraintzen ez zaituenean, urtetan agurra ukatu dizunak burdindegiaren sarreran, zuri eta ez beste inori egunon esaten dizunean. 2016 urtea izan da niretzat azken urtea desfilatzen. Hurrengo urtetan ez dut desfilatuko, orain arte danborra jo dut. Jo izan dut, guk partxea deitzen diogu, danbor mota bat. Pentsatzen dut, alarde parekidea etorriko dala. Agian ez dudala nik ezautuko, ze urtetan aurrera noa ere bai. Baina etorriko dala eta badaukagula zer irakatsi gatazkei buruz, ze gertatu zegoen guri hainbeste urteren buruan, badagola zer ikasia hortatik. Irainak kaletik eta ikastetxetik desagertu eta soilik sare sozialetan botatzen direnean, gurekin atera ezin baina alardean desfilatu nahi luketen neskek gurasoei, anaiei edo kuadrilakoei beraiek ere desfilatu nahi luketela aitortzen dietenean, lekukotasun bat besterik ez den liburu hau plazaratzera ausartzen zarenean, hasia ote da bukaera. Orain dela 20 urte, 2016aren udazkenerako,
banekien, hau gertatutako ura kontatuko nuela. Hasieran neukan buruan antzerki obra bat. Antzerki obra horrek kontatzen zuen lehenengo aldiz alardera atera ginean, etxe batean gordea geunden eta handik atera ginen. Orduan, antzerki lan horrek kontatuko zuen etxe hortan gertatu zana. Zer esan genuen, zer egin genuen, han gordeta geunden bitartean. Gero, hainbeste gauza gertatu da, hori pasata gero, kosta zaidala denbora asko nola kontatu, eta zer kontatu, eta nori kontatu. Eta hori gabe ezin dezu idazten hasi, jakin behar duzu zer kontatu nahi duzun, eta hori arkitu dudanean, sentitu naiz kontatu nahi nuena kontatzeko gauza. Bizipenak literatura bilakatzea da sukalde prozeso handi bat. Batez ere kontuetan izan da, ez dirala nere bizipen personalak. Eta pentsatu nuen modurik hoberena, eraginkorrena agian flash laburrak zirala. Badira folio bateko tekstoak, luzeenak agian izango ditu 3 edo 4, eta doaz txirikordatuak. Kronika, fikzioa eta hausnarketa. Modu hori arkitu nuenean, lanik handina zan nola bilakatu likore bizipenen ardoa, ez da, nola atera patxarra ardotik. Liburu honen oinarrian bizipen kolektibo bat dago, baina ez da lan kolektibo bat. Ez diet iritzia eskatu, ez diet baimena eskatu, ez dakit gustatuko zaien, pare batek edo irakurri du. Segurazko bakoitzak du bere buruan kontatua modu batean eta ez da modu horretan. Baina nik hasieratik nekin, esan, hau konta dezake kazetariak, nik kazetaria naiz. Hau konta dezake historigile batek, ni historian lizentziatua naiz. Baina azkenean erabaki nuen ez, hau idazle batek kontatuko zuela. Eta idazlea kontatzen du. Irainak jasotzeko prestatera behar duzu etxetik. Aurpegian inolako aleitasunik gabe eraikitako irribarrea. Burua eta bizkarra, tente. Soinketako irakasleak irakatzi zidan hori. Esaten du, min egin nahi dizuenarentzat ez dagoela zu irribarrez eta tente ikustea baino gauza okerragorik. Eta gonbidapen bat kasu honetan irudieneara 12 emango dalako Irrintziaren oihartzunak dokumentala bertan aurkeztuko dalako 12 esandako moduan. Iratxe Fresneda da Irrintziaren oihartzunak dokumentalaren zuzendaria eta nirekin dago gaur goizian. Egunon, Iratxe? Egunon. Zer moduz? Ongi? Ongi. Emanaldirako prest, ja, irrikitan. 12 zuk egingo duzu aurkezpena eta gero dokumentala eskainiko da. Bai, solasaldi txiki bat izango dugu hasieran eta gero Irrintziaren oihartzunak filma ikusteko parada izango dute, bertaratzen diren guztiak. Iratxe, Mirentxu Loiarte zinemagile nafarraren obra ekarri dozu dokumental horretara. Konta edazu pixkat zer den Irrintziaren oihartzunak? Bada Mirentxu Loiarte zinegile nafarraren lanaren aldeko apostu bat, ezta? Ikusgarritasunaren aldeko apostu bat ere bai. Urteak pasa direlako bere obraren inguruan ezer jakin ez dugulako. Eta batez ere bere obrarekin egiten dugun horrelako solasaldi bat ere bada filma, ezta? Zergatik da bere obra zinera ekartzeko moduko, hau da, zergatik esan dozuzuk momentu baten, zure bizitzan, Mirentxu Loiarteri egingo diot olako omenaldi bat edo? Beharrezkoa zalako plazara barriro ekartzea bere lana eta bestetik bere obraren balioa dela eta ez da oso obra esperimentala, ausarta, baliogarria, emakumea aitzindaria daukagu Mirentxu Loiarte eta merezi zuelako behar zuen lekuan, zegokion lekuan egotea, ez da? Bai, zebera seguru asko, zinema egiten hasi izan, oraindik ere emakumeak zinemarik egiten ez zuen edo gutxi zirenean, ez da? Pixkat mundu honetan. Gutxi eta gainera zailtasunekin, ez da? Astarnak dira, euskal zinemagintzaren astarnetan mugitu izan zalako bera, ez da? Beraien zinemagintzaz gure sorterria besalasi funtzionatzen du nere ustez, ez da? Zer nolako, noiz hasi zinen lanarekin, lanketa pixka noiz grabazioak, nola egituratu duzu hori guztia,
Konta edazu pixkat, prozesu hori nolakoa izan den? Prozesua geldoa izan da, apurka joan gara bere irudia ezagutzen, apurka gerturatzen ere bai, bere obrara, bere irudira, 9 bat urte hasi ginala proiektuarekin, eta oso gozagarri izan da, bere ezagutzeko parada ere izan dugu, bere zinema ere ezagutzeko aukera izan dugu, eta luxua. 9 urtetan pentsatzen dut, aldaketa asko ere bai, ezta? Ez dakit, bera ezagutu, berarekin hitz egin, informazio guztia batu, dokumentazioa, eta seguru asko hasierako ideiatik gauzak aldatuko ziren. Bai, erbestearen inguruko eta erbesteratze prozesuaren inguruko proiektu batetik jai izan zen orokorrean proiektu hau, ezta? Eta, orain dela 3 bat urte ezagutu genuela Miren, eta bere obra aspaldidanik ezagutzen bagenuen ere, bestelako prozesu, sorkuntza prozesu bat izan da bera ezagutzea ere bai, ezta? Gustora pentsatzen dut, ezta? Behin 9 urteren ondoren lanarekin, eta gaur ere Durangon erakutsi ahal izatearekin ere pozik, ezta? Bai, zegokion lekura ekarri dugu, nik uste dut, ezta? Durango plaza ederra da, euskaraz egindako sorkuntza lan bat, hori plazaratzeko, eta ez hori bakarrik, bihar berton ere ikuskazaian berak egindako euskal emakumeak ikusi ahal izango dute hementxe ere bai, ezta? Oso ondo, eskerrik asko Iratxe, 12 esan dugu, irudienean, Irrintziaren oihartzunak, eta guk, eskerrik asko hemen egoteagatik bai, eta guk horren trailer bat ere trailerra ere badaukagu, beraz, ikusi egingo dugu, ondo baderitzozu. Eskerrik asko. Aurrera Irrintziaren oihartzunak. Porque yo, si no me hubiera sentido tan identificada con el lenguaje del cine, posiblemente hubiera escrito más relajada y hubiera hecho por lo menos alguna pequeña cosa, alguna entrada literaria por ahí, que no es lo que había dado sí, pero sí. Eta Ibaizabal argitaletxearen estanean da Gaizka Aroztegi, bere Txopo liburuarekin. Arazoak genituen, beraz aurrera egingo dugu guk plate honetan, Lander Arteaga dakot une honetan nerekin, zinemari buruzko informazioa euskaraz zabaltzeko helburuarekin sortutako ekimenaren bultzatzaile da bera Lander, zinema uneak izana du. Lander, egunon, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Zinema uneak, konta idazu zer da?
Zinema Uneak webgune bat izan nahi du, oraindik ez dugu estrenatu, hemendik 15 egunera martxan egotea espero dugu. Eta zinema eta euskararen topagunea bezala definitzen dugu, bertan zinema aretoetan astebururu ikusten ditugun pelikulen inguruko informazioa, bai berriak, bai fitxak, bai erreportaiak, baita ere argazkiak, baita kasu honetan euskaratutako trailerrak, euskaraz azpititulatuakoak, eta informazio guzti hori eskaini nahi dugu euskeraz. Beraz, hori da bat egin duzue, zinema eta euskara batu dituzue, eta sortu da Zinema Uneak. Horrelako webak eta aukerak badaude beste hizkuntza batzuetan. Hori da, euskaraz momentu honetan badaukagu zinea webgunea, baina euskal ekospenei ematen dio bere arreta handiena. Eta gure ideia da, alboan daukagun zinema horri, nazioarteko zinema horri, komertzialena den zinema hori, bere txokoa ere eskaintzea, eta jendeak euskaraz informatzeko aukera izatea. Hori da, pixkat hori da aurkituko duguna. Zinemaren gaineko guztia? Hori da, guztia, ez dakit, erderaz dauden beste adibide batzu jartzeko, ez dakit, fotogramaz edo zinemania antzeko zerbait, baina euskaratua, eta gurea, noski. Zein da, Lander, pixka konta idazu, proiektu honen guztiaren abia puntua, nola sortzen da? Abia puntua, nik betianik zinema zalea izan naiz, eta ikasten nengoenean, komunikazioa ikasten nengoenean, egin ditun beste hainbat historio, bai irrati saiotxoren bat, bai podcasten bat, erderaz eta euskeraz, batzutan erderaz, bestetan euskeraz, eta batean, multimedia komunikazio master bat egiten egin txenean, proiektu hau jorratzen hasi ginen, lagun pare baten artean, eta azkenean martxan jarri dugu, eta ideia, pixka bat gure ohiturak aldatzea, eta askotan, zinema honen inguruan beti edo erderaz, edo gaur egun Twitterren ingelesez, informatzen gara, ez? Zergatik ez euskeraz, gaur egun, gero pelikulak askotan ingelesez ikusten ditugu, etxean ere, azpirituloekin, ikusentzunezkoa edozein hizkuntzatan ikusten badugu, zergatik ez informatu, kasu honetan euskeraz, ez gure hizkuntzan. Web horria, esan duzula izter jarriko dela martxan? Momentu honetan blog bat daukagu, baina pixka bat da jendeak ikusteko zenolako edukiak izango ditugun, zinemauneak.com, baina espero dugu 15-etik aurrera, baina ez da data horrako behin betikoa, espero dugu egun horretan izatea, baina zinemauneak.eus izango da. Hori da, une honetan zinemauneak.com bloga dago, eta gero zinemauneak.eus izango da. Baina, .com baina ia ez dugu ezer egingo, ze behin betiko webgunean lanean gaudo edukiak sartzen, eta orduan ez dago denborarik biak mantentzeko. Ez dakit telebistako ekoizpenek ere lekua izango duten bertan? Bai, telesailei ere bere txokoa emango diogu, ze egia esan da gaur egun telesaietan zineman bezain kalitate ona dago, bai teknikoki eta bai kontatzen digutenaren inguruan, eta orduan bere txokoa izango dute, bertan modan dauden telesaien inguruan pixka bat ere informatzeko, eta erreportai bereziak egiteko hor sakonak ere egongo dira. Erabiltzaile guztiendako da, esan gure dotadin guztietarako, eta... Bai, ideia da, txikienetik helduenera, gurean bere txokoa izatea, ez dugu pelikula guztien inguruan informatu nahi dugu, azkenean komertzialenak direnak informazio gehiago daukate, baina ez dakit, autore zinema ere, azkenean hor egongo dira. Azkenean, ostiralaren estrenatuko diren pelikula guztien fitxa jarriko ditugu, bai teknikoa, sinopsia, eta posterra gutxienez. Informazio txikiena izango da, eta hortik aurrera batu aldugun guztia. Kolaboratzaileak ere bai, izango dituzu? Bai, momentu honetan, denbora larri ibili gara, proiektuan martxan jarri nahi genuen urtea amaitu baino lehen, eta beste arlo batzuk jorratu ditugu, kasu honetan webgunea martxan jarri, eta crowdfunding kanpaina bat jarri dugu ere martxan, baina kolaboratze zairea pixkanaka handitzen joan negera, eta edonor parte hartu nahi badu, zinemauneak.comen sartu, eta e-mail bat bidali, eta ateak irekitak izango ditu dudarik gabe. Osondo, Lander, oin honetan, ordu batak 20 gutxiagoetan aurkeztuko duzu zure Zinemauneak hau? Bai, kabian. Osondo, gonbidapena hemendik ere bai, ezta? Ordu batak 20 gutxiagoetan. Eskertuko genuke edonori, etorri nahi badu, ona etortzeko, ikustea zer den, eta parte hartzera animatu, bai kolaboratzaile gisa, bai crowdfunding kanpainan berkamin, ateak zabali daude, ze hau azkenean euskararen inguruan egiten diren proiektu guztiak ezin dira proiektu itxiak izan, baizik eta komunitate proiektuak.
Oso ondo, eskerrik asko, Lander. Zuei, Mila gonbidapena esker eta batean. sorte hon Eskerrik asko. proiektuarekin. Agur. Bai. Eta orain gertu daukagu Ibaizabal argitaletxean Gaizka Arostegi, txopo liburuarekin. Gaizka Arostegi idazlearekin gaude orain, Ibaizabalen estanean zaude, Gaizka, eta eskuartean duzu zure azkenengo eleberria gazteendako txopo izenekoa. Gazteentzako idaztea gustukoa duzu? Oso gustuko. Bueno, biak probatuta ditut, bai helduentzat eta baita ere aurrentzat, eta dudik gabe aurrentzat idazten dut gustorago eta gustorago geratzen naiz. Txopo zeintzen badakigu, baina ipuin honetan zein dire Jon eta zein dire Hugo? Bueno, Jon eta Hugo eta konpainia dira oindala 30 urteko mutiko batzuk, ezta? Ni aurre nintzeneko abenturatxoan datzatuta dago, eta bada lagun talde bat, eta euren lagun bat hilzorian dago ospitalean, eta haren ametsa zan, atezain izatea eta txopo ezautzea. Orduan, lagunak entratzen direnean, egiten dute plan bat, lagunaren ametsa bete dadin. Eta orduan, saiatzen dira Hugo, hitzar dagoen lagunak, txopo ezagutzea. Eta ez zaie bat ere erraz sortatuko. Orduan pizkat hori da historio honen aria, eta azkena futbola aitzaki bat da beste historio bat kontatzeko, laguntasunezko historio bat, maitasunezko historio bat, baita ere pizkat lekua egin diote nostalgiari nolabait, eta ez dakit, ni oso gustoa geratu naiz, hau idatzi dudanean, eta bi gauzengatik, alde batetik badakit, aurrak gustora geratuko direla eta disfrutatuko dutela, eta baita ere, aurroien gurasoek asko gozatuko dute novela honekin, ze azkenean hori nostalgia desente dago, garai jakin batean dago kokatuta, eta nolabait, orain guraso garenok nik uste hau dela liburu polit bat irakurtzeko gure seme-alabekin batera. Ze adineko umentzako dago gutxi gora bera pentsauta? Begira, historia hau hasten da, Jonek, protagonistak, 10 urte betetzen dituen egun berean. Orduan 10 urte, 12, 9, 8, bizkatarte horretako hori aurrentza dago pentsatuta. Gaizka, eta hemen zain genden bitartean esan didazu, ibiltzen zarela ikastetxe, izan ere badaude gaur egun programak, ezta, idazleak eskolara eta eramateko, eta oso gustoko dituzula saio horiek, zergatik? Nolabait, helduentzat egiten dudan literaturarekin ez dago kontakturik irakurlearekin. Hor geratzen da, liburua salgai dago eskaparatetan, eta hori, baina orain aur literaturarekin, deskubritu dut nolabait, hor badagoela irakurle bat, eta gainera aurrak oso fina dira, oso azkarrak, eta oso zintxoak ere, eta orduan niretzat da feedback bat, ezta, idazten dudana nolabait, berriz itzutzen da nire gana, eta asko gozatzen dut. Eta asko laguntzen nau baita ere beste gauza batzu pentsatzen, ikusten ze doan ondo, ze aldatu behar da urrengo baterako, oso gustora. Eta zuzara ere beste klasiko bat hemen Durangoko azokan, ez da? Behin baino gehiagotan egonda zaude, zelan bizidozu hau egun hauek, ez da bostegun intentsu hauek zuentzako, sortzailentzako? Ni hasi nintzen etorten noin dela 40 urte aitarekin, aitaren eskutik helduta, eta geroztik, etorri naiz, gero bakarrik, gero nire neskalagunarekin, seme-alabeekin, eta orain ni ere, idazle gisa, ezta? Eta, irutzen zait, euskal kulturaren festa. Eta, dana dago hemen, ikusgai, salgai, erosteko moduan, eta, ez dakit, gero aparte kriston giroa dago Durangoko kaleetan, ez dakit, merezi du. Urtean behin etortea oso polita da. Dana dago hemen, Gaizka Arostegi bera ere bai, liburuak sinatzeko prest, Ibaizabalen postuan, eta gonbitea luzatuko dugu, ezta? Hemen zarela? Bai, hemen nago, eta, txopo nire liburu hau hemen duzue, nik uste gozatuko duzuela, asko, bai aurrek eta bai hain aurrez direnak, eta zer esan, hemen nagola, zuen zain. Oso ondo, mila esker, gu atenditzagatik, eta beste kontu batera orain. Eskerrik asko Larraitz, eta eszenatokia antzerkigintzaren gunea da hemen Durangoko azoka honetan, eta gaur arratsaldeko 7:00 Xake produkzioak sortutako Mami Lebrun antzeslana ikusteko aukera izango da. Kepa errastik idatzi da antzeslan hori, eta bera ikusiko dugu
eszenatokian Ane Pikazarekin da Ainara Ortegarekin batera gurekin dago gaur. Kepa Errasti, egun hon, Kepa. Egun hon. Eskerrik asko bene bategatik zer moduz. Ondo, gogotxu. Bai, gogotxu, ez da, arratsaldeko zazpiretarako, bueno, ja gertu, ja eman dituzue zuek emanaldi desente eta ja... Bai, batzuk inditxugu, orduen, bueno, bagatoz horren, babes horrekin bagatoz, babestxe horrekin eta goguekin Durango emanaldi zeikeko. Mami Lebrun, Kepa, bizipen pertsonaletan oinarritutako zera bat, ez da? Historio bat, zeuk sortutakoa. Ote da zu? Bai, bueno, apur bat, bizipen pertsonalak baino igual, bizipen pertsonalak nire amonaren eriotzak sortu nuzten emozioei dagokizionez. Gero hortik abiatuta urte hauen antzerki obra honek, gauza batzuk errealak edoko, beste batzuk ez, baina bai, apur bat hortik sortutako antzerki lan bada. Zele bat izateko da, bueno, gauza asko da, baina da antzerki baten barruan. Hori da, ez dugu gure izaten asko esati, hori izaten dugu, baina ez dugu gure izaten asko desbelatzia, baina bai, da, amona bati omenaldi bat prestatzen ari dan bikote baten historia. Zela mutilaren amonari omenaldi bat prestatzen David duela gutxi hildalako, eta omenaldi hortan kontatzen da amonak Parisen bizitako pasarte bat, gaztaruan. Orduan, bueno, bada, alde batetik da amonaren historia hori, omenaldi hori, eta beste alde batetik ensaioan gertatzen dien gauzak bikote horren artean. Beraz, garai desberdinak eta erregistro desberdinak. Bai, hasieratik geuken garbi, erregistro aldatzeko euskalkixaren indarra erabili gure gauela, edo erraminta moduan euskalkixa erabili gure gauela, eta postu horien gauen, eta hortan apoiatzen gara apur bat erregistro aldaketa hori emuteko. Antzerkia bai eta musika be bai. Baita, garbi geukan baita, bueno, Pariseko historia daukokatuta, Pariseko kabaret baten, familixiak etzekixen amona gaztaruan Parisen lanian egontzanean, abeslari moduan kabaret baten lanian egontzala, eta itzaki hori, edo, bueno, Ainarakin kortabal gauela kontuan hartuta, erabaki gauen, politia izan altzala zuzeneko musika eukitia, abestiai dagokixenez, osea, instrumentalizazioa ez da zuzenekoa, baina hotza bai, eta hori, azkenean musika be badauka antzerkiak. Epa, esan lehike, gutxirekin asko egitea lortzen dozuela, esan gura dut, eszenatokian aldaketarik eta ez dago, esiratik bukaeraraino mantentzen da, ez? Eszenatoki bera, bueno, hola egiten dozue argiekin eta gune desberdinekin, ez da, baina holako zera hundirik ere ez dago. Bai, argi geneukan zala azkenean, ensaio bat egiten ari zen bikote bat, baliabide gutxikin, eta ez gauela baliabide askorik erabili gure estenografia dagokizionez. Eta aprobetxau gure izan gauen geneukan gutxi hori, sortu gure genituen ambiente desberdinak sortzeko. Kepa, zu, Ane Pikaza eta Ainara Ortega, bueno, zer moduz konpontzen zarete zuek eszenatokian, fenomeno, ez da? Ezautzen ginen bakoitza bere aldetik, eta proiektu hau idatzi nauenean, eta aurrera eruteko indar hori edo asmori sortu zanean, elkartu ginen hirurok, eta Anen bitartez lortu gauen zuzendari moduan Getarikin kontatzia. Orduan hasi ginen, apur bat nahiko talde lanean sortutako zerbait izan da. Egisa da, oinarrixan gidoi bat eguela nik idatzitxakua, baina gero ensaiotan gidoi horri buelta asko emun jako, aldaketa asko egon die, eta oinarrixan nire gidoi propioi egon arren, apur bat taldian sortutako gauza bat izan da. Eta horrekin oso posi gauza. Egisa esan emaitza horrekin, iruditzejat asko aberastu ditula, gauza asko aberastu ditula taldian lan egite horrek. Piskat, oinarrian zure gidoia egonik, pentsaiten dut gero, emaitza horrek harrera ona baldin badako, personalki be oso aberazgarrixa dela. Bai, ni leku askotan joanean jende asko komentatu dau, lortu dauela bere amonakin konektatzia momentu hortan, eta niri horrekin ja beste dana txat bape importa jat, baina hori izaten duzten, osea, jendia horrekin gelditzen baldin bada, posi baino posi xauni. Eta emaitzakin oso posigaz, orduen, Eskerrik asko Kepa, zazpiretan gaur. Hori da, anima udela jentia. Ondiokan badago aukera zarrera gerosteko, eta zazpiretan eszenatokian, Mami Lebrun. Eskerrik asko. Eta eszenatokia, esan dugu zer den, antzerki gintzaren gunea da, badaukagu bideo bat eszenatokiaren gainekoa, zer egongo da horren bueltan egun hauetan, aurrera bideo horrekin. Goienkale erdi-erdira etorri gara, eta esanetik atera dugu Itziar Elias, eszenatokiko egitaragoaz berro egiteko. Itziar, egun hon. Egun hon, bai. Bueno, domeka da eguna hasteko egitaragoa, zabala da, konta iguzu gainetik zer dau eszenatokian? Bueno, eszenatokia da arte eszenikoen gunea da,
Eta, bueno, Domekan izango duguna da, Mami Lebrun antzezlana, Xake Produzioak ekoiztutako antzezlana da, eta, bueno, pixkate Amonaren historia kontatzen duten iloba batzuk ikusiko ditugu oholtza gainean. Hori asteko, baina gero pentsatzen dut, egongo diala beste hainbat antzeslan, ez dakit dokumental nundi nora doia. Bueno, esan bezala arte eszenikoen gunea da, antzerkia izango da gurean, gaur hasi gara ateak iriki ditugu eta hauetak Elirale dantza taldeak eman du tailerra. Domekan izango da Mami Lebrun antzezlana, astelehenean izango dugu maratoi antzerkia, eta hor 8 taldek hartuko dute parte, bakoitzak bere lanaren 15 minutuko tartetxoa aurkeztuko digu, eta tartetxo bakoitzaren ondoren, beraiek aktoreak jatxiko dira bera, eta ikusleekin pixkat partekatu ahalko dute, ze iruditzaie, sentsazioak eta bar, hori beti ere txakolina eta jateko zerbaiten bueltan, hori da, eta tarte horietan beti ateak zabaldu eta itxiko ditugu, nahi izan ezkio behintzat, osoa ikusi, tarte bat ikusi, ikusleak baita bere flexibilidade hori eduki dezan, ez? Eta gero, izteko, abendua 6an, asteartean, Frankoren bilobari gutuna izango dugu, eta ondan 2 emanaldi egingo ditugu, bat 12etan eta bestea 6etan izango dugu. Ikusten dut Frankorena eta Mami Lebrun diela azken egunerako antzeslanak. Bai, hala da. Batetik daukagu, Astiberriak ez dut izango, ze badute bere ibilbidetxoa, baina, agian ezain ikusgarriak edo ezain ezagunak egiten zaizkigun talde hori, ez, dela Xake Produzioak, bere lanarekin, eta, beti saiatzen gara olako talde bati bultzada ematen. Eta bestaldetik, Frankoren bilobari gutuna, izango dugu antzeslan honegatik ez, 3 talde bikain, Euskal Herri mailan antzerkian punta-puntan dauden 3 talde, Arte Drama, Deiabu eta Lepetita antzerki taldeak, eta, evento hau, ez, azkenean urteko eventoa bezala baloratzen dugu dela, eta ezinbestekoa zen, eszenatokian bebaita egotea. Ondan honek, dia eszenatokian, da apurtxo bat gunetik urrutien geratzen den tokia gunea, horrek eragina eukitzen dau, ikusleak erakartzerak orduan? Bai, zailagoa da beti hemendik ateratzea ikuslea, ez? Baina, nik uste dut antzerkia maitedunak beti begiratzen du egitaraua, ez, azokak aldatu du erregistro hori, ez da bakarrik landako gunea, nik uste dut egitarau osoaren, azokaren egitaraua, ez? Guneak dira azkenean egitaraua mantentzen dutenak, eta, pixkat datorrenari gomendioa egin, egitaraua hartu, borobildu zer nahi duen ikusi, orduak eta bar, eta, oso ohikoa da guretzat baita euskaldurentzat, ez, bai kilometrotan egiten dugu ibilbidea, bai, hainbat lekutan egiten dituen ibilbide hauek, Durangoko azokan ere bai, ez, ibilbidetxo horik, kulturak egin aldugu. Eta gainera aurtengo proposamenak merezi daue, hemendik arainoko tarte bidetxo hori egitea. Bai, da, bere alde honare badu, ez, hemen da hon zurrunbilo eta zarata hontatik atera, eta butakan eseri lazai, eta, arnaz hartzeko lekuaren ikusten badala eszenatokia. Begiratu ondo, eszenatokiko egitaraua orduak eta egunak, Itziar, eskerrik asko. Mila esker zuei. Parte hartzeek ere ikusentzulea historioan murgiltzen dute hasieratik. Publikoa. Ebakuntza gela da hau, hemen ari dira gure adiskideak. Nor etorri da! Eta Durangoko azokak badauka txoko bat autoekoizleen dako, hau da euren lanak autoekoizten dituzten sortzaileen dako, eta eurekin da Larraitz Zeberio. Durangoko azokan bada beste postu bat urtero egoten dana, leku beretsuan gainera, saio almodut aldamenean eta autoekoizleen txokoa da. Zelan doian hemen gauza ikusten dut, 16 iniziatiba zaudete aurten, ez da? Bai, nahiko iniziatiba gaude eta gero iniziatiba koitzak batzutan produktu bat edo 2 produktu ekartzen ditu. Ikusten ditugu dituzuela CD-ak eta ere bai liburuak. Bai, hori da, mota ezberdinetako musika eta alaber badaude liburu
batzuk alde satirikoarekin eginda daudenak, adibidez atze 28 aldizkaria, beste batzuk senda belarren munduarekin lotuak, Piliotea egiren liburua bezala, edo nirea ere erotismoa eta makineria soziala nahazten duena, gero beste batzuk euskal toponimoarekin lotua, badaude produktu asko, bai. Ze batzuk bazarete auto ekoizten dituzuenak zuen lanak, ezta? Bai, hemen guztiok gara iniziatiba ia pertsonalak, eta txandaka ibiltzen gara txokoan eta zehatzen gara pizkat zabaltzea, zeren txikia zarenean zailagoa da zabaltzea egiten duzuna, ezta? Eta gerturatzen den jendeak, badaki hau txoko hemen dagoela urteetan ari zarete hemen lanean? Niretzat lehenengo aldia da txokoan autoeskolei bezala egotearena. Beste urteetan egon naiz bizitale bezala, baina arreta ditu zidan txokoa, zeren niri gustatzen zaio ukitzea gauza berezitsuak eta orain aurten hemen. Oso ondo saioa, zorionak, mila esker eta segi gogor lanean. Eskerrik asko, zuei. Eta honen bestez iritsi gara saioaren bukaerara, animatu Durangora etorri ez zaretenok eta etorri zaretenok ere bai ona etortzera, gaur domeka askotariko ekintzak eta adin guztietarako prestatu ditu Durangoko azokak, gu gaur onaino iritsi gara, bukatzeko Zea Maizen, atzo Zea Maizek, Plateruanan eskainitako kontzertu jendetsu arrakastatsu horrekin uzten zaituztegu eta esandakoa animatu bihar ere hemen izango gara eta asteartean ere bai animatu Durangora etortzera. Ondo izan. Aupa on. Zea Maizera. Gogoz ez dutuz bularra, behingo zamiltzen ez den bat, sentitzeko gorputzean, tambor bat bezarkatut. Gogoz ez dutuz bularra, behingo zamiltzen ez den bat, zu zara. Ez dutuz bularra, behingo zamiltzen ez